Kaixo, agian museora etorri zatenean, bisita bat egiten ikusi nauzue. Nire izena Aitor da, Euskal Itsas Museoko hezkuntza arduraduna. Aurtengoan eta ikasturteari hasiera emateko indar berrituak etorri gara. Eta gure Euskal Itsas ondarea gerturatzeko asmotan, gure hezkuntza programa aurkeztu nahi dizuegu. Alde batetik, museora etorri zaitezkete, eta bertan, aldi baterako erakusketak eta baita tailerrak aurkezten dizkizuegu. Bestetik, museoa zuengana gerturatu daiteke, presentzialki edo online tailerren bitartez. Eta azkenik, eta meteorologiak lagundu ezkero, gure kaleko jarduerekin jarraituko dugu. Programa hau baita ere zuen eskoletako beharretara egokitu daiteke. Eta informazio gehiago jakin nahi baduzue, gure webgunean sartu zaitezkete edo baita e-mail bat idatzi. Laster arte!